Herri bat gara, Atxurritik Ebrora, eta gure etorkizuna libreki erabakitzeko autua eginda daukagu. Geurea da etorkizuna, independentzia da etorkizuna, Euskal Estatu Librea Europan, Euskal Estatu Librea munduan. Eta munduaz, munduko kolorez, gure lorez hitz egiteko, gurekin Amets Arzaiuz. Aurrera Amets! Arratsaldeon, ni uste dute niri esan zidatela gaurko eta onerako testu bat idatz eta irakurnezan ea hartara biharre kazetari ekibokaturen batek esaten duen edo idazten duen Arzaiuz ere bekeko mitinean izan dela. Segurraski bozka pila bat irabaziko zen konfusio horrekin, baina markatuko didazue, ni Amets naiz eta nire ahotsetik hitz egingo dut. Enea ez da ahots politiko bat, baina politikak bermatzen ez badu liberazio kulturala, behar bada kulturak bermatu beharko du liberazio politikoa. Herriaz eta deserriaz hitz egin nahi nizueke. Eztabaida polita izan nuen lehengo batean katalan batekin, hark euren lelo biltzailea Bizka Laterra zela esan zidanean. Nik orduan nire lurrarekiko ikuspegia azaldu nion. Nire herria ez zela lurra, jendea baino. Lur jendezko bat da, ene herria. Ama lurra dugu bizi iturri, aberria da arbasoen sorterria, baina herria da jendearen bizilekua, eta lekua ez da lurra bakarrik. Persona bera ere leku da, bere denbora mugatua da bere bizileku bakarra, eta gure baitan zabaltzen den leku hori da enetzat herria. Naiz lur bati errotua egon, deserrotzea ere posible da. Jende horrek ez dio herri izateari utziko, ez da deserrira daramatenean ere. Ez ote gara gu Kaukasotik edo oroimena baino haratagoko nonbaitetik etorriak gure hizkuntzaren karraio. Ez ote gara Kabo Berdera igorriak izan, eta han ere bizi, eta batzutan euskaraz. Agian, munduan leku zarratu bat egin arte, jendea ez da bihurtzen benetako herri, baditeke. Eta baditeke guk ere horren beharra izatea, baiki. Baina enetzat leku zarratu hori gure gorputza da. Eta gure gorputzean ere bada geografia bat. Ura eta urrertzeko zenbat puska, munduko mapetan bezala. Nik ez dut sinisten lur sakratuetan, lur prometituetan, hitzemandako lurretan, lur hau inork ez zigun guri hitzeman. Guk eman genion hitza, eta lur hau orain gure herriaren zati da, gure hitza bertan landatu genuelako, gurea hitza da. Eta gure herria hitz horretan mintzo den jende hori da, jendea da gure lurra, eta han dira gure hitzak eta gure sustraiak. Eta katalanak orduan, bai, baina eta independentziaz zer diozu beraz, galdetu zidan. Eta nik bide zidorretan galdu gabe, begira, ni euskaraz ari naizen oro ari naiz independentziaz. Eta katalanak gu baino askoz feniziarragoak baitira, praktikoagoak nahi bada, ala, ala, ala. Zure panfleto poetiko erdi anarkista hori oso ondo, lurraren mistika eta euskararen zabalera osoa lugen independentzia eta nahi duzuna, baina estatuak, mundua estatuaz betea dago. Zuk ere dokumentazioa eramango duzu ba sakelean, bai noski, esan nion. Nik ere nahi dut gerizpe bat libre izateko, eta dokumentazioa aipatu didazunez, begira,
ni dokumentazio faltsuarekin bizi naiz. Hau bizitzeko modu bitxi bat da. Estatuen egoitza ofizialetan dokumentazio faltsuak entregatu dizkidate. Nire paperetan ez da nire benetako izaterik agertzen. Batek dio ni frantsesa naizela. Bestean Espainia hartzat naukate. Geldituko enaute bagero kontroletan, bi dokumentazio faltsurekin baldimana bilor barrena. Ai, dokumentazio faltsuak. Gure izatea klandestinitate horretara kondenatua dago. Baina ara, esan nion bukatze aldera. Badago zerbait bi dokumentazio horietan gustatzen zaidana. Abai, harritu egin zitzaidan katalana. Bai, badago zerbait gustatzen zaidana. Iraungitze data. Uste dut etzaiela askori falta. Esker, eta bukatzeko iparraldeko lokuzio bat. Sarri arte. Sarri artek, laster arte esan nahi du, gure barnekalde hartan eta behen afarroan. Sarri, batzuentzat, maiz dena, guretzat, gero, da. Batzutan, bart arratsa itzultzea bezain zaila izan daiteke gero hori iristea. Bien bitartean, badagoelako ausentziazko denbora bat, eta ez dakigulako berriz elkar ikustera iritsiko ote garen. Baina esaten dugu, bada ezpada, gure ikara guzien gainetik, laster arte, edo deserrira keinu bat eginez, sarri arte.